Azken urtean, Euskal Herriko eta inguruetako zoo eta akuarioak bisitatu eta ikertu ditugu, eta bertan zer gertatzen den grabatu. Esplotazio zentro horien existentzia, hiru kontzeptu faltsutan dago oinarrituta. Gure ikerketaren arabera, pertsona bakoitzak minutu gutxi batzuk pasatzen ditu animalia bakoitza begiratzen, eta zenbait ikerketak diotenaren arabera, bisitariek ez dute 30 segundo baina gehiago pasatzen espazio bakoitzean. Kaiola, akuario edo espazioen kanpoaldean oso informazio eskasa ematen da. Jatorria, bizitzaropena eta beste zenbait datu ematen dira, baina edozein kasutan datu horiek zera pentsarazi beharko ligukete. Zer egiten duen Euskal Herrian, munduaren beste muturrean egon beharko lukeen norbaitek. Panel horiek ezer gutxi kontatzen dute animaliei buruz, eta ez dugu ia ezer aurkitu norbanako bakoitzaren nolakotasunen edo izaeraren inguruan. Animaliak begiratzeko objektu modura aurkezten dira. Ezer gutxi ikasi daiteke gatibu dagoen animalia baten inguruan. Mugatu eta eraldatu egin dira haren ingurunea, mugimenduak eta jarrera, eta ondorioz baita haren izaera bera ere. Modu horretan bizi diren animaliak erakutsita, ume eta gazteek barneratzen dute gizakiok entretenitzeko dugun nahia animaliek aske izateko dutena baina garrantzitsuagoa dela, eta hori bermatzeko gure boterea erabili dezakegula. Zilegi delakoan animaliak giltzapean edukitzea. Gure ikerketaren arabera, azken urtean Euskal Herriko eta inguruetako zentroetan, gaixo aurkitutako animaliak hartatu, zaindu eta berriz naturan askatu direnak ez dira 20 baina gehiago izan. Kontutan hartuta, 20.000 animalia daudela zentro horietan gatibu, ez da oso sinesgarria esatea errekuperazioa egitea dutela xede. Gezur hori kontatzen digute, animaliak itxita ikusteak sor dezaken nahigabea apaltzeko, bisitariak kontzientzia kargurik izan ez dezan. Akuario eta zoetan itxita bizi diren animalia gehienak gatibu jaio, bizi eta hilko dira. Kasu askotan gainera, naturan egongo balira baina askoz lehenago. Bisitatu ditugun zentro guztietan, gaixo zeuden animaliak ikusi ditugu. Hainbat sintomak frogatzen dute hori. Estereotipia da horietako bat. Denbora luzez, espazio mugatu batean bizitzera behartzen direnean, zenbait animaliak estereotipiak edo mugimendu estereotipatuak garatzen dituzte. Etengabeko mugimendu errepikakorrak dira estereotipiak. Espezie guztietako animaliak ikusi ditugu gaitz horrek jota, bisitatu ditugun zentro guztietan. Zoo eta akuarioek behin eta berriz errepikatzen dute animaliek behar duten espazioa dutela. Mugimendu estereotipatu horiek frogatzen dute gaixo daudela, giltzapean egoteagatik gaixotuta. Espazioari dagokionez, errentagarri ateratzen zaien adinako espazioa ematen diete, animalietatik etekina ateratzeko nahikoa. Bisitarien begibistan egotera mugatu eta behartzen dituena, beti ere animaliak hiltzeko arriskua zainduta. Zoak enpresak dira, eta esplotaziotik etekina ateratzen dute. Animalien ongizatearen gezurra saldu nahi diguten arren, irabaziak ziurtatzea dute helburu nagusia, eta beste guztia bigarren mailako arazoa da. Argiak dira, akuarioek eta zoek beren existentzia justifikatzeko erabiltzen dituzten hiru gezurrak. Animaliak ez daude ondo zainduta. Zentroek ez dituzte errekuperazio lanak egiten. Ez dira animaliei buruz ikasteko lekuak eta gainera, ez dute animalien aldeko balioetiko positiborik transmititzen. Argi dago, esplotazio zentro horietan gertatzen dena guztiz injustua dela. Existitzen dira beste modu batzuk ikasteko, entretenitzeko eta animaliak zaintzeko, eta ez da beharrezkoa inoren askatasuna eta oinarrezko interesak urratzea. Zoo eta akuarioak ixteko ordua iritsi da.